Kaixo, Eukene Alvarez Beristain naiz, eta bideo honen bidez irisgarritasun digitala hobetzeko balio duen baliabide bat erakutsiko dizuet. Gaur egun gero eta digitalizatuago dago gure gizartea. Hori dela eta, hezkuntzako profesionalok mundu digitalizatura egokitu behar gara. Hezkuntza benetan inklusiboa izan dadin. Horretarako, ikaskuntzarako diseinu unibertsalaren helburua ikasleak inklusioa eta hezkuntzarako sarbide egokia eta zuzena izatea da. Hiru ikasgelan ezartzeko hizkuntza ingurunea egokitu eta pertsonalizatu behar dugu. Ikasle guztientzat irisgarria eta esanguratsua izan dadin. Horren barruan, laguntza teknologiaren erabilera sar daiteke. Gure helburua eduki digitala ikasle guztien beharretara eta lehentasunetara egokitzea da. Orain, ikasleen irigarritasun digitala nola lortu dezakegun azalduko dut. Google dokumentu baten bitartez. Google dokumentuarekin aukera daukagu idaztea ordenagailuan teklatua erabili gabe. Mikrofonoaren bitartez esandakoa idatziko baitu. Tresna hau oso baliagarria da ikusmen edo mugimendu zailtasunak dituenentzat. Nahi dutena idatzi ahal izango dute ahotsa erabiliz. Orduan, orain, Google dokumentua zabalik dugularik eta Google dokumentua zabaldu baino lehen mikrofonoa aktibatuta dagoela ziurtatzen dugunean, herramientasen klika egingo dugu. Han, eskribir por voz aurki ditzakegu eta hori hautatu behar izango dugu. Ondoren, ikus ditzakegu mikrofono hau pestaineta hau zabaldu dela eta hemen euskara hizkuntza dagoela aukeratuta. Nik aukeratuta daukat jada, baina hemen barruan ikus ditzakegu nola agertzen diren hizkuntza ezberdinak. Ondoren, mikrofono logo honi klikatu egin behar diogu eta gorriz dagoela esaten duguna hasten da idazten. Espero dut bideo zuen laguntzarako baliagarria izatea eta mila esker eta agur bero bat.